Araba, oi araba. Hogeita mazazpi, berrogei, berrogeita bi, berrogeita iru, berrogeita la, berrogeita zuote zaren. Bost, lau, iru. Kaixo, kuadrilla. Kaixo. Anezuk fobiarik balduzu. Niko ez. Ba, ni klaustrofobikoa naiz. Bueno, aritzu lasai zer, hemen tokizabal baten gaude eta gero nahiarekin kalera joango gara. Ja, minutu bat, gomendio bat. Challengea. Kimetz kalaskerra. Eta gonbidatua. Aimar Zeta! Eta ze pozik horren gainera. Ba, begira, gaur bakip zeta zenteratu nahi zen. Dela, igogailuen nazioarteko egune eta hortik nire fobia. Eta zara igogailuetan ibiltzen. Beti eskaieretatik. Beti ez. Asuntoa da, lau lagunekin geratu nintzela trabatuta igogailu baten, eta geroztik fobia diot leku txikietan jende askorekin. Eta nola pasazen hori? Botoi guztegi batera eman zen nioten. Irrintxoari jo zen nioten. Ez. Gutako batek izan zuen ideia bikaina, salto egitearena igogailuan, eta nik hemendik mezu bat nahi dut eman, mesedez ez egin saltorik igogailuetan, mesedez eta favorez. Bueno, Aritzu pentsatu, zerbait positiboa horrela aurrez aurre egoteko denbora bat hartu zenuten. Hori bihurtu zen sauna bat. Paretak urtzen hasi ziren, nire urtzen hasi nintzen, zorabait hasi nintzen, derrepente pizpiletak ikusten dituen, eta derrepente bakizu zer? Zer? Ziplok, hausen nintzen lurrera loti derra bezala. Aritz, baina zenbat ordu egon zineten barruan? Eterritate bat, 15 minutu. Agian, fobia hau aurretik zure buruan giltzapetuta geratzearen sentsazio batetik dator daiteke, ez? Oso sakona, minusbira joan gara ean, Bueno, ez dakit, Aritz, niri gertatzen zait, blokeatu egiten naiz, eta dantzarekin askotan ere ez, evoluzionatu nahi dut, baina dantzu pauso berdinetan geratzen naizela hor, blokeatuta sentitzen dut. Badakizu zer laguntzen duen kasu honetan? A ber. Konfiantzazko lagun bat edukitzea agertu. Hori hor. Badakizu lagunak hor sakon hitz egiten duzula eta biluztu egiten zerera pertsona horrekin. Total hori egin bargen guk igogailuan. Zer? Biluztu. Begira, agian balio du gure barne izaera ezagutzeko? Ez dakit barne izaera ikusiko dugun, baina irabazi arteren barneraino sartu gara. Wow, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Guazen. Irabazi arteren. Kaixo, bikote! Irabazi arteren jarraitzaileak zareten ontzat sorpresatxo bat daukat. Identifikatzen duzuen non gaude? Bau, gure institutua da. Eta honetara etorri gara ze gaur irabazi arte barnetik nola grabatzen dugun ikusiko dugu. Zer modu zainoa institutora bueltatzea? Nostalgikoa, beti. Askotan apaldugu pasillo hau. Justo gure pertsonaientzako institutua oso garrantzitsua da, ze guk trama ikasketen inguruan daukagu. Bai. Ate hone dioso karakteristikoek zedeke lehiotxo bat, eta nik badekate estena bat zu barruen, eta ni holan nervisor peixaz, en plan... Etxean ikusten da, danok, biak galdera elkarrekin, baina errealitaten hori itzan hola gertatu. Grabatu genuen batak egun baten, eta horrengoan hainoa hor begira eta etxean ez zer barruan. Eta zuk imaginatzen zenun 4 urte eta gero gure erlazioak bidea hartuko zunik? Ez. 4 urte eta gero ez. Naia. Nora eta blatz, beti erundi oso txarto. Bakatzetan gauza gertatzen dira ez, lagunekin zaude. Bai, lagunak, eta gero, sentitzaz oso ze ez dakizuna zer da. Zuri hori gertatzen zaizu inoiz. Ai. Bueno. Iritsi da, irabazi arteko laugarren denboraldiko tramarik garrantzitsuena. Oraingoa gugia esan dugu esan beharreko, ezta? Beraz zuek, gaurko atala ikusi, guretzat, biontzat, potente datorrelako. Bai. Eta ni datorren astean saltxa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan, eta musu pila. Aio! Agur! Nik ez daki zerten deserosoagoa. Igogailuan jendearekin trabatuta geratzea, ala norbeti musu madera joan eta kobra egitea pertsona. Kobrarena gutxiago irauten du, ez? Bueno, baina kobrarena azestu baldia, ez da? Bueno, gainera, igogailuan denborak desberdin funtzionatzen du, 5 segundo 10 minutu dira. Jendeak ere desberdin funtzionatzen du igogailuan, Agur eta kaixo esatu dute. Eta zuri gertatu zaizu inoiz, puzkerren bat botatzea edo jaustea, derrepentx, jaustea, bosgarrenetik bigarrenera jaustea. Ez, baina horrela. Eta egiten duzu, zu izan zara ni ez. Ez, egiten dut horrela. Igogailuen bidaiak luzeak egiten zaizkigun arren niri baki zerrein zean oso laburra. Zein? Nebukairen bidaiak Kalaskan. Kaixo bikote, gauzatxo bat gertatu da. Bagoaz. Eta ezakin iz bueltatuko gean. Jarraitu bitartean bideojoko berriak probatzen, bale? Eskerrik asko Kalaska. Musu handi bat, nebukairien hendik, maite zaitugu pilo bat, baina... Ate batzuk izten dira, eta beste batzuk zabaltzen dira. Batzuk esan dute ez, batzuk agian lagun berriak etorriko dira hemendik, gomendioak ematera? Baina minutua errespetatuko dugu, Noski, errespetatuko dugu minutua. Claro. Aurrera, minutu bat, gomendio bat.
Kaixo bikotek, kaixo guztioi. Igogailuan itzitaiatu naiz. Behin, lagun batzuekin saltoka egon ginelako, igogailuat zintzilikatuta geratu zen. Nire izena Ander Rovira da, eta seguruenik oraingoz bakarrik ikusi nauzue irabazi arten batezain moduan, behintzat saiatzen. Edo baita ere TikToken, kultura eta zinemaren inguruko bideoak egotzen ditu. Gaurkoan, esan behar dizuet, Galaskan egongo nahitzela zuekin zinema gomendioak ematen. Makusi plataforman egon naiz jaltzeatzen, begiratzen ea zer dagoen. Eta ikusi egin dut dagoeneko One Piece jarri dutela. Hala ere beste gauza bat esatera etorri naiz gaur. Gaurko gomendioa da Looney Tunes lurrak estanda egin zuen eguna. Azkarekin beharko dugu, gutako batek baino ezin du lan hori egin. Brutala, Imaginatu, estrautarrak mundura iristen, Porky eta Lucas hor galdurik kakatuta gointzateke. Porky eta Lucasek mundua salbatu behar dute estrautarrak heldu baino, estrautarra hauek gure desagerpena nahi dute. Txerri ero bat eta ahate alproja bat mundua salbatzen. Gainera, Looney Tunes pertsonaiak historia handiko pertsonaiak dira, duela urte asko hasi zirela telebistan agertzen. Hau izan da gaurkoz, mila esker eta laste arte, aio! Ani, igogailuan gogora eta bera gabiltzala gaur, zubaki zer den elevator pitch bat? Elevator pitch. Aritz, ingelesez bat da. Baina Elevator pitch bat da diskurso oso labur bat, igogailu baten bidaia iraun behar duena, eta nik, adibidez zuri egiten badizut, hitz gitxitan konbentzitu egin behar zaitut. Aritz, ez gustatzen zen, lotxa. Lotxa? Ez, bekira, hemen. Kalaskatek ez esan nahi diogu, ezertarako denbarerik ez duen gizarte askarroni. Bai, baina bakilu zer esaizkigun gustatzen ere ez? Zer? Zea, posoa. Ai, egia da, bandu txarrean jarri gara. Eta isiltasunak daudenean bapatean zelako beldurra, Bai, baina ez dugu beldurra uki behar, ze hori da gustora gaudenaren seinale. Ez, eta entzule hona izatea ze garrantzitsua den, Bueno, gu iztun eta entzule honan gara. Bagara. Eta zuk topatu dituzu iztun hona kaletik? Ikusi nahi. Bai. Guazten ba. Kaixo. Iztun eta entzulonak gara bai. Baina zer moduz moldatzen gara neurriekin? Goazen. Kaixo neskak. Zelan da zuen izena? Leila. Amaiur. Berrese, Aritz, Xabi. Zelan da zure izena? Maria. Nire Asier. Naia. Zainaki. Eta neurriekin zelan moldatzen gara? Bueno. Batzutan ondo eta beste batzutan pixka gaizkiak. Gaizki? Ikusiko dugu. Zenbat uste duzue pisatzen duela inurri batek? Buena. 30 gramo. 60 kilo. Inurri batek, 60 kilo. 1 gramo, utxago. Miligramo. 10 miligramo. Lehenengoko pertsona asmatzen. Zenbat uste duzue pisatzen duela 60 batek? Ostras. 120 kilo. 300 eta 30 kilo. 250 kilo. Nire bai, 280. 200 kilo. 400. 300. Baina, ez aldatu zurea, beragatik. Joan zara superrondo berriro, 500 dira. Orain neurriekin goaz, ez liatu beragatik, Ari, zenbat dira? 50 zentimetro. Vale, ez mugitu, 66. Pasatu gara metro bat. Txuku. Bueno, pizka bat laburtxo. 55 zentimetro. Hori da zure apostua. Venga. Ui, 54. 25 zentimetro. Vale. Ziur? Bai. Bai? Ziurez. Baina, bueno, klabau? Jo duzue gehiagora. Neurri guztiekin egiten duzue berdina. Bada espada, ez da? Zukane uste duzu gure gonbidatua inoiz geratuera trabatuta igogailuan? Oi, ez dakit. Baina ziur oso errez entretenituko zela. Abesten eta dantzan. Bai, edo TikToka grabatzen. Zetaroa iriste arda, ane. Zetaroa? Karo, zetaroa. Zeta. Zetaroa. Onjo aroa. Ezan, onjo aroa. Onjo, gustatzen zaizkizu, onjo Ez, zero. Aurpegi ezagun bat dugu gaurkoan gure gonbidatuen txokoan, Aimar Zeta ongietorri! Ze pozik gauden, zumen zaudelako. Bueno, zer modu zaude? Oso ondo. Lasaie. Bai, etzean bezala, sofan. Eta etzekoik pizka bat gehiago ezagutzeko, Aimar Zeta musikaria da, entzun dezatela bestiarekin viral egin zinen TikToken. Iriko kale guztietan aurkitu zaitut, begitara begiratu eraindik ezin dut. Ondoren negua joan data coverrarekin. Orain lainorik ez da. Orain ez ezagunak abestia atera duzu. Eseri nintzen zurekin bidaiatzeko, baina atera behar izan nuen helmugara iristeko. Topera zabiltza? Yes. Nolako hasiera, Aimar, benetan, zu nola sentitzen zara guzti honekin? Oso pozik, nera man jala urte egiten nire kontu musika eta repente abesti bat
Izan como TikToken birala eta oso txuli. Zetaroa iristear da, deskribatuko zeniguke, ez dakit, ze kolore daukan, ze zapore edo zerbait izan duzu. Baina zapore, Bai, ez dakit, jakiteko. Nik izango duke dala Macedonia bat, igual, lokatzen Macedonia. Eta da pixkat urdina, beltza, txuria hortikoa. Hotzak. Dark, baina light. Dark baina alaia... Dago pixkat dendatik, balada, reggaetoia, hiperpopa... Bai, A ber, primiziarik badugu hemen... Urrengo singela, albumekoa aterako duena, apirilean aterako da, ez dut esango eguna, baina izango da reggaetonazo. Reggaetonazo, eta... Dantza egiteko lurrera arte? Bai. Badu hemen jakiterik kolaboraziorik egongo den... Abesti hori izango da, kolaborazio bat. Euskal Herriko norbaitekin? Bi bertsonakin. Ezin dugu, Ez dut esango izenik ez da, Hor managerari begira eta ezin da esan. Ba, orainan, Orain bai kalera joango gara. Kalera guaz, galdera badut da, zuretzat Aimarra. Zenbeste euskal abestiren remixa egingo zenuke? Hostia, ber, nik ikusi dut bideoak eta galdeak ez dira izaiak, Ez que, zure egin izkizute galdera txuroak. Inbar nun neguaian datana, edo baita neukan pentsauta, izan kontzerturako pentsauta, eutxi, borroka, baka... Hori Zugan ditzen da. Hori hona da, hori egin barko zenuke, Maria Gaz, Maria Molatiga, Zenbat urte izango ditu, ja? Egongo da, superai. Kontzertu batean, aiorakin abestea, Neguaia ondata. Eta berak autotuneakin abestea. Eta jora. Edo bera autotuneak. Proposa jozu, fijo egiten duela, Ba, lehengon, unintzan taigerrea taza bat erosin un margotzeko eta kanpontzion. Eta ez nion Eta ez nion esan... Ez, porque ez dit ezagutzen. Tia! Berriz kalera joango gara, beste galdera bat daukagula. A ber, orain zer duten zuretzat. Nolakoa izango litzateke zure ametzetako kontzertua? Ba, ni beti, en plan, ikusiet MTV aktuazioak eta horrela, eta... Super Bowl. Ba, eta nahi guztako zitzaidan, dantzari pillo batekin, izatea como un show bat, mikrofona de hola jartzen diala. Eta algo nuke, ba, nepekin lani, berak nepe! Kontratazioa, Ja, hitz egin dugu pixkat, Hitz egin duzu ja? Ez dugu ez errezan. Zer duzu horrezku artean, venga... Ezin da esan. Ezin da esan? Gaurkoan kalean iritziak eskatu ditugu, zuek konbentzitzeko zer egin behar den. Nahi konbentzitzeko beti argudiok, nahi hitzekin lortze zait. Nire kasun konbentzitzeko errexagoa txantaje emozionalite malin bazu. Agian plana ondo saldu edo argudio onak eman. Eta nire kasuan ere argudioak. Da, nik konbentzitzeko ez da asko behar, nahikoa da pixkat insistitzarekin. Nik utzi behar dut, gauza egiteko, ze kriston pomo dakat, eta ez dut gauza galdu. Zu Aimar, bazara erraz konbentzitzekoa ala ez? Bai oso erraz konbentzitzekoa! Zatet, gaur ez nahi zateako no seke, eta repente ya dia... Begirada bat. Eta WhatsApp bat de, venga, no seke... Bueno, Aimar, pitorre guzti hau eta gero, uste dut, kimetz datorrela, zaude prest jolaserako? Segun zegolas. Oso erresa zara zu konbentzitzeko, Venga, guazen! Kaixo nire kalasker maitea! Kaixo Aimar! Ondo. Zemuz, Kimen. Ba, oso ondo, zuekin beti ondo ni. Eta gainera gaurkoan oso txintxo portatu naiz, ze kalaskan dagoeneko egin dugun jolas bat berreskuratzea erabaki du. Garrantzitsua izango da, egingo dizkizuedan galderetan, ez trabatzea. Ze trabatzen bazarete, globoak lehertzeko arriskua izango du. Baki zer den? Nik ere uste dut badakizula, ze patata beroa bueltan da kalaskan. Aimar, sustoekin, nola? Oso gaizki. Oso gaizki! Gaizki, nire bai, lasai. Hore ikusiko dugu. Beraz, zuek pres balima zaudete, eta etxean ere pres badaude, guazen jolastera. Bueno, ikusten duzu hementxe daukagula patata beroa, beraz, prest zaudete? Ez. Ba, sentitzen dutane, baina hasi egin behar dugu. Beraz, hortxe doa lehenengo galdera, zenbat entzunaldi ditu entzun dezatela bestiak Spotifyen? Pilo bat, milioi bat. Bai, nola kontzara. Eumila. Pixka bat gehiago, pixka bat gehiago. Irumila amar, irumila amabos. Espezifikoago? Mila eta zazpireun. Oso ondo, urrengo abestia. Zenbat zeta daude, ez. Lau. Nagitzean. Lau. Ez. Hiru. Hori da. Zein urtetan estrenatu zen Cars bat filma? 2001. Ez, gehiago, pixka gehiago. Hori da, 2006 oso ondo. Zenbat urte beteko dituzte amaiztaldeak aurten? Amabos! Gehiago. Aimar, ze gertatu da? Ba, guaz galderarekin. Venga.
zenbat neurtzen du munduko pertsona altuenak? 2 metro eta 30. Gehiago. 3 metro? Ez, hainbeste. 2 metro eta 50. 2 metro eta 50. Hori da, zonda. Zenbat udalerri daude, Araban. 50. Pixka gehiago. 52. 55. 54. 53. Oso, ondo. Zenbat arrain espezie daude munduan? Jo que zen milioi bat. Ez gutxiago, asko zure gutxiago. 50.000. Gutxiago? 30.000. Pixka gutxiago, pixka bat. Ez gehiago. 25.000. Gehiago. 27.000. Gehiago. 28.000. Hori da, zondo. Zenbat kilometroko luzera du Urumea ibaiak? 50. Gutxiago, gutxiago. 30. Gehiago, gehiago. 35. Gehiago. 37. 40. 5,5. Zenbat pasaitu Aimarzetak Instagramen, zenbat post. Hogei. Ez, 9. Amar, irabazi egin duzu. Zorionak. Bat infartorekin gainean. Hori da. Eta beraz, horren bastean ikusiko du bueltan. Oso ondo. Musu erraldoi bat. Agur! Aio! Haze pena, baina bukatu da saioa, Aimar. Nola gonzarazu? Oso ondo. Oso ondo? Bai, oso ondo. Guere bai, Daukazu globo zati bat. Bueno, hori, bastante susto, baina divertigarria. Oso ondo. Eta etxekoen gogoratu zetaroa iritsi dela geratzeko gainera zeta. Jarraitu Aimar plataforma guztietan, Spotifyen, Instagramen, TikToken, Aritz, Anepe, Kalaska, Makusi. Eta gogoratu, datorren astean, Kalaska gehiago non? Hemen bertan. Aio, Pelaio! Agur! Aio, Pelaio! Papa, izagaitik.